Jende askok Google kontu bat izan ohi du hainbat zerbitzu ezberdin atzitzeko, eta hauek sortzen duten informazioa Googleko zerbitzarian metatzen da. Horregatik, jarraian azalduko diren kontua konfiguratzeko pausoak segitzea gomendatzen da. Lehen atala, 2 pausutako egiaztapena da. Segurtasuna areagotzeko erabiltzen da, eta nahitaezkoa da mugikor bat izatea. Izan ere, aukera hau aktibatu eta hortik aurrera, saioa hasten den bakoitzean, pasahitza eta mugikorrean jasoko den egiaztapen kodigo esklusibo bat beharko da. Horrela, norbaitek pasahitza zein den jakitea lortzen badu ere, kodigo esklusiborik gabe ezingo da saiorik hasi. Bigarren atala 2 zatitan banatzen da. Googleko aktibitate kudeaketa eta iragarkien konfigurazioa. Lehen zatiari dagokionean, norberaren eskuetan egongo da Googleri eskaini nahi den informazioa. Honen bidez erraztasunak lortu daitezkelarik. Hauek, ordea, ez dira beti beharrezkoak. Bigarren zatiari dagokionean, berriz, gogoko ez diren gaien inguruko iragarkiak ezabatu eta gai gustokoen ingurukoak gehitu daitezke. Azken atala, kontua zein zerbitzu jakinen bat ezabatzeko aukera da. Hauetakoren bat ezabatzeak, honek metatua duen informazio guztia ezabatzea dakar, eta hori ekiditeko, ezabatu aurretik informazioa deskargatzeko aukera badago. Besterik gabe, 1000 esker bideoa amaierara arte arretaz ikusteagatik eta badakizu, zure datuekiko zaintza eta kontrol osoa izan ezazu.